Sortutakoan ilunak ez dakidana balio duen egiten dugunak. Etxekoak talagunak direnak ez ezagunak, ta ez dudana beste leporik eusteko garunak. Tokatzen zaizkit uneak, nire almen inmuneak, baino gehiago direnak lana zaharrak umeak. Nahi nukenak urumeak, ito ditzan auzuneak, autobideak, aireportuak eta webguneak. Orduak ditut, asteak, egien bila asteak, mailuka lertzen aldizkidana bekoen pasteak. Ingurukoen eskeak betetzen dizkit este